Bueno, eta hainbeste bixigu erretakoa, eta gaina guain eharra dakazuena, ez da? Bixigu eguna. Bai. Kiston triskantzan montatzea hori joan bixigu egunean, ez da? Eta gaina urtero eta urtero, geho eta gehiago. Ni gauzat esango zut, hau iten nahi nintzela, nahi gustatzen zait batzuak antzekuak moztu alde zen herrian. Zeatikan bat fin-finan mozten bazu, eta bestia potolua, eta bestia ez dakize, bat erritea, bestia gordinik gauendikan. Ondo. Bueno, ze topatuko dugu asteburuan, zean, bixigu egunean, ze topatuko dugu gertan? Rengo urteko antzeko izango da. Vale. Oto ordu izango dira 220 personako, zerbezile bakoitza, bixiguakin, aurretikan antxuga, sopa peskaure jarri due, 3 entrante, eta geho bixigua eta postriakin. Erarilea, eta geho izango da, marmitako ere bai. Marmitakoa, bale. Jendientzat, zinentzat, eta geho txapelketare bai elkarte artean. Elkarte arteko, txapelketa eta elkarte artean zeitea, bixigua zeneko beto erre? Bai. Vale. Geo... Ego pike harra, engo sozidadetan elkartetan horrez, da? Asko. Bi harrek elitzan ez, eken ditzen kontentu. Dana irazi nahi. Dana irazi nahi. Geo jueza, gehienetan gu izate gatzei. Bai, Jose Miguel, nita... Harrekin ite jo, txapelata kopa bat eman. Bai. Eta ite jo, organizazioak, invitatu, baskaitako, o feitako. Vale. Bi personentzat. Ambiente polite, gote. Ambiente kistona, eta gaina urtero, geho eta gehiago. Ez tropaik handa egongo aldare bai? Ez, aldatzen dituen. Marean gora berakein aldatzen dituen. Vale, Maria gatikan. Vale. Osa, beti, zateguan horre baien egun berezi hortan beti txapelketa, ez da? Osa, estropa egunak tokatzen zan, bai. ACT o RCQ-a, baina orten ez. Tinglau gehiagi herrian, dana batea. Da, igual komenia. Igual komeni, bat asteburu baten da bestian, ez da? Bai, porque arraunakei jendez asko ekartzeik. Bai. Da, geho biziku festanet, danak egorra ibiltzituk, eta taberran sartzeko ere problemak izan dituk. Gero, eta kotxia aparkatzeko, eta bestiiteko, eta daneako problemak, bai. Da, geho, herriak eguna nola aldatzeuen, gehiago aprobetxatzeik. Budiga, ez bukera gehiago. Budiga, Bat biziku festana, bestia arraunena, hostelerik izaketa. Eta geho, egun handi honetan, izugarria izatekenaek, bizmari, hor, herri erdin plaza ondo hainbeste parria jarri da, eta geho, herriko profesionalenak egote zeatela gaina hor, iten dana bixiguak, hori berezi izango gire bai, ez da? Zeratikan, ez da normala, herri askotan ez da ikusten jatetxe guztik elkartzen diela leku baten parria batitiko herrira etortzeian guztiantzako, ez da? Hori oso polita, Dana egotea, da geho, lau parriak jarri. 8 izako ikatzek 15 kiloko ondio jekin. Eta izan diat, 110 bizigu erretzen diala, zerbezi joko, o 115, eta jendia Filipeutak elitzek. Zemata arrazki atetzeuen. Festa polita, Da, 15garrena, aurtengua. 15garrena. Ona, broman hasi, eta 15, Eta hasiguan nolatan hasiguan? Zeratikan hasiguan bizigu egunana? Hori joko alkatiak, nahi zein bat zeu zer biziguai... Omendu, bai, eurra. Probe ingo dugu, aurrenen gurtia da. Oso ondo atea zen, segitu ingorko jau. Segitu, pandemiako 2 urte etzanin, da beste danetan, 15garrena. Aurrera, ona.